Bueno, ni Unai Agirre naiz, Gipuzkoako Sagardogileen Elkarteko koordinatzailea. Gipuzkoako Sagardogileen Elkarteak Gipuzkoa guztiko 55 sagardotegi biltzen ditu. Urnietako Setien sagardotegian gaude. Ez da inzarra txotxaren ohitura. Sagardoaren ohitura bai. Esan genezake milaka urteak ditula sagardoak gure artean, hori dokumentatua dago. Ez Gipuzkoan bakarrik, Euskal Herri osoan, bai iparraldean ere, gertatzen dena, leku batzutan gehiago galdu zela, beste batzutan gutxiago. Baina guk atzera jo ahal izan dugun atzerena jota, ikusten dugu kupeletatik edaten zela sagardoa garai batean, baina kanilatik, txarroan zerbitzen zela edo basoan direktamente, o zuzenean, eta hori zen kontsumitzeko era. Beherakada bat izan zuen sagardo sektoreak, baina berriro goraldi bat etorri zen batipat, jendea hasi zelako sagardo egiten zuten tokietara joaten, etxerako edo berain taberna edo jatetxeterako sagardoa aukeratzera. Orduan, kupel bat baina gehiago izaten ziren eta hasi ziren txotxa dan honekin. Hau da, sagardo kupel desberdinetatik probatzeko sistema bat izan da txotxa. Zotz bat jartzen zen, orain ja kanilak ditugu, baina zotz bat jartzen zen hemen, eta txotxa kendu eta probatzen zuten sagardoa, sagardotegi hortara joaten zirenak. Esan genezake txotxaren ohiturak, hola besterik gabe, 60 bat urte izango ditula gutxi gora bera, lehen beste modu batzutara kontsumitzen zelako. Jendea etortzen zen sagardotira, sagardo hori probatzera, eta gero jateko zerbait edo ekartzen zuen, edo jartzen zuen sagardogileak, eta poliki ohituro evoluzionatzen joan da, sagardogileak jartzen dute, bai jakia, kupelak eta ere modernizatu egin dira, jendea ja probatzera etortzen da askotan ez botellak aukeratzera, normalean ja botellen gestioa sagardogileak berak egiten du, norbait erostera etortzen bada botella, esango de momentu honetan hau dakazu hobea, beste garai honetan hau, garai batean klienteak edo bezeroa berak eskatzen duen, 8. kupeletik hain beste botella, baina ja probatuta, txotxa hori da. Kasu honetan, nire bodegan, gehien bat, ja partikularra dauzkat, urteroko klientiak, eta etortzen dira, eta esaten du, upelontatik nahi den. O upelontatik, supermerkatuan, o grande superfizieskin, enaiz ibiltzen. Restaurazioa, txotxeko garaia gutzako, aporte handia bada. Baina saiatzegia aldan da, botella garrantzi gehien ematia. Bodega bakoitza be politika dugu. Batzu dira, zuk esan dezun bezala, dena industriala, dena igualzuk. Beste atzuk, goe kasuan, gehiena diferentea dira. Ordo, aberaztasun bat, nola esan, jendia etortzen da, probatu bat bestia, eta oi obiaziok, oi ez da gizer, oi galtzila baziok. Pixka bat ez dakin jendea etortzen daren, normalean sagardogileak informatzen du jende hori sagardotegi baten nola ibili behar dan. Kanpotarrak ondo hartzen dek sagardotegitan. Eta espaldin ez dakinak, normalmente ez dakile, kanpotarrak ikusi behar du, bertakuak zeiten duten. Eta ja segitun ikasten da. Sagardogileari segiz egin behar da dastaketa. Jatetik utzi, etorri kupeltegira, hartu basoa, errenkan jarri, eta txotxe irikitzen duenean, hartu batek basoa, pixka bat bete, eta apartatu. Urrungoak sartzen du basoa bitartean. Hori apartatzen denean, urrungoak sartzen du basoa. Esan dugun bezala, ohitura da, gutxi eta maiz hartzea, sagardoa dastatu alizateko, eta puskatzen duenarekin batera edan, lurrin hori guztiak eta txinparta guzti hori aprobetxatzeko. Da ez da asko hartu bihar. Diardan hartu, eta sarduan grazila du, segitxon eatea. Eta bota. Bota? Lurrea bota ez, behin ez. Hombre, ondarroi, pum.
egia da, Hernani izan dela batipat sagardotegitatikan jendea inguratzen zen herria ondorenean, ez? Eta, bueno, jende asko egon dian urteak dira, batipat larun batak izaten dira, eta 3-4 larun bat izaten dira horiek, eta orain besteko jende pila bildu izan da, egon izan diala momentu konfliktiboak, eta orduan udalak eta euzotarrek eta sagardogileak saiatu zian, hori pixka bat konpontzen. Neurri batean lortu zuten, baina beti jende asko dagoen garaietan, eta festa handi bat sortzen denen herritan, beti hartu berdian neurriak. Zer neurri hartzen dian? Nolabait ere kalea txukun mantentzeko neurriak hartu behar dira. Hernani garai bateko ez da, garai batean oso berandu iste zituzten, oso goizean iste zituzten tabernak, orain goizago isten dituzte. Parrandarako aukera badago, baina bere neurri batzuekin, komon publikoak daude kalean, garbitasuna aldanek eta goizen egiten dute. Ez dira gauza perfektuak izan, baina polik neurriak hartzen dira. Desmadrea handia balin badago, halako kontrol pixka bat ere egoten da herri horietan. Uste dut orokorrean ezin dala batzuk egin duten gauza bate orokortu eta ez dut uste giro txarra egoten danik. Eta gero gainontzeko herri hauetan, badiet gaur Urnietan gaude, edo Astigarragan, edo Donostian, edo Adunan, edo Tolosan, edo Sagardotegia dauden beste herrietan, ez da olako girori. Nik esango nuke herriko giroari zerbait gehiago ematen diola jendea, eta gustora pasatzera joaten da jendea, eta hori positiboa da oso.